Kaixo, egun ikasleok, gaur ikusiko ditugu bektoreak. Bektoreak zenbakiz, norabidez eta norantzaz osatuta dauden elementu batzuk dira. Beti daukate jatorri bat eta mutur bat. Bai? Muturra eta jatorria. Bi puntu izango direnak. Bale? Zer da norantza? Bektorea nondik nora joango da? Hau da, eskerretik eskubira, edo eskubitik eskerrera, bai? Norabidea da, bektore hori jarraitzen duen zuzena, bai? Eta norabide horrek ditu bi norantza posible, bai? Hemendik ona edo hemendik ona, bai? Eta bektore batek ere dauka moduloa. Moduloa da bektore honek izango duen luzera, bai? Nola kalkulatzen da moduloa? Lehenengo atera behar dugu bektore honen koordenatuak. Hau da, bektore baten koordenatua jakiteko egin behar da beti muturra ken jatorria. Kasu honetan, muturra da 3,6 puntua adibidez eta jatorria da 1,3 puntua. Egin behar dugun bakarra da 2 puntu horiek kendu. Hau da, 3 ken 1, lehenengo osagaia bektorearena, eta bigarrena da 6 ken 3, bigarren osagaia. Beraz, bektore honen koordenatua da 2, 3. Zer esan nahi du 2, 3? Izango dela horrelako fletxa bat, egingo duena 2 eskubira eta 3 gora. Fletxa bat izango litzateke horrela, 2 eskubira eta 3 gora, bai? Moduloa, zein da bektore honen moduloa? Bi osagai hauen artean karratua eginez eta batura, eta gero erroa. Hau da, Pitagorasen teorema erabiliz. 2 berbi, gehi, 3 berbi. 4 gehi 9, 13. Erro 13. Hori da, bektore horren distantzia. Bai? Zeintzu dira ezagutzen dituzuen bektorerik ezagunenak? Adibidez, abiadura, azelerazioa, distantzia, hori fizikan ikusten da. Bai? Gero daude bektore baliokideak. Noiz dira bi bektore baliokide? Beraien arteko, osagaien arteko zatidura proportzionala denean. Adibidez, kasu honetan, daukagu U bektorea, jatorria dauka ikusten dezutenez, muturra dauka 3, 4 puntuan, eta hori da muturra, eta jatorria dauka 1 puntuan. Egingo dugu bektore horren osagaia kalkulatu. Kendura, 3, 4, ken 1, ateratzen da, 3 ken 1 eta 4 ken 1, 2, 3. Hau da, bektore hau izango da 2, 3, bai? V bektorea hemen. Balima dauka bektore hau, daukana muturra 4 puntuan eta jatorria 2 minus 2 puntuan, egiten badugu kendura 2 puntu hauen artean, 4 ken 2, 2, eta 1 ken 2, kasu horretan da 1 gehi 2, 3. Ateratzen da 2 eskubira 3 gora, bai? Ikusten dezutenez, paraleloak dira. Eta beraz, baliokideak izango dira, bai? Adibide honetan, ikusten badezute, minus 3 puntua, muturra, minus 1 4 puntua da jatorria, egiten badetuzute, kenketa 2 puntu hauen artean, minus 3 ken 1, ken 1 da minus 2, eta 0 ken 4, minus 4.
V vektorean ikusten badezute, muturra daukagu lau bat muturra daukagu kasu horretan barkatu hemen. Kasu honetan barkatu, V vektorea daukagu muturra bi hiru puntuan eta jatorria bat puntuan, orduan kendura egiten badezute, bi ken bat da bat eta hiru ken bat da bi. Hau da, V vektorearen osagaiak bat eta bi, horrek esan nahi du bat eskubira bi gora, bai? Hemen ikusten duzute U vektorea minus bi minus lau, esan nahi du minus bi esan nahi du eskerrera, eta minus lau bera lau pauso, bai? Vektore hau izango da bi eskerrera, lau bera. Beraz, egiten badezute bi osagaien arteko zatidura, minus lau zati minus bi eta bi zati bat, ikusten dezutenez, biderkaketa gurutzatua berdina ematen du. Hau da, bi vektore hauek baliokideak dira, bai? Edo paraleloak, Bale? Eta ikusiko ditugu ze eraiketak egin ditzazkegun vektorekin. Daukagu batuketa eta kenketa. Beti horretarako osatu behar da triangelu bat grafikoan, bai? Adibidez, baldin badaukagu vektore bat hiru bat osagaikoa, izan nahi du hiru eskubira eta bat gora, bai? Batzen badiagu bi minus bi beste vektore bat, segidan, hau da, bi eskubira eta bi bera, orduan, hasieratik bukaeraraino lortzen den vektorea izango da bi vektore hauen arteko batura, hau da, hiru gehi bi bost, eta bat ken bi minus bat. Hau da, bost eskubira eta bat bera. Bai? Triangelu bat osatzen da. Kendura da berez batura bat, baina kasu honetan, U gehi V izan beharrean daukagu I U ken V. U vektorea ikusten dezutenez da bi eskubira bat gora, eta gero daukagu vektorea dena bat minus bi. Ikusten badezute bat minus bi da bat eskubira bi bera. Nola da minus, orduan buelta ematen diogu, bai? Minus beri buelta ematen diogu. Orduan jartzen dugu U vektorea, eta minus V izango da V-ren kontrakoa. Hau da, minus bat plus bi. Minus bat eskerrera eta bi gora. Lortzen dugun vektorea izango da U eta V-ren arteko kendura. Egiten baduzute bi ken bat da bat, eta bat ken bi da hiru. Bat eskubira, hiru gora. Bai? Bukatzeko daukagu vektore bat zenbaki batez biderkatzen badugu, adibidez U vektorea biderkatzen badugu bider bi, esan nahi du, adibidez U vektorea hiru bi baldin bada, hiru eskubira bi gora, bider bi egiten badezute, da bikoitza, hau da, bi bider hiru sei, eta bi bider bi da lau. Hau da, sei eskubira eta lau gora da vektore hau bikoiztea. Negatiboki egiten badezute, horrek esan nahi du, adibidez, U bider minus hiru bider hiru minus bederatzi, eta minus hiru bider bi minus sei. Hau da, vektore hau egingo deguna da buelta eman minus delako eta hirukoiztu egin behar dugu, bai? Hau da, vektore hau hirukoiztu hiru aldiz, minus bederatzi, horrek esan nahi du lehenengo zenega minus bederatzi, eskerrera bederatzi pauso, eta sei bera. Eta bukatzeko puntu bat eta vektore baten arteko batura. B berdin, A puntua gehi vektorea. Horrek sortzen du beste puntu bat. Adibidez, baldin badaukagu, bi puntua
eta segidan vektore bat, 3 minus bateko, hau da, puntu honetatik 3 eskubira eta bat bera, sortzen den puntu berria izango da, puntu eta vektore horren arteko batura, 2 eta 3 5, eta 2 minus bat, bat. Hau da, puntu berria izango da, 5 bat. 5, hemen, eta bat gora. Bale? Hau da, vektorei buruz jakin behar dezutena.